Egia da, nire garaian ez zegoela psikologo edo coach perfil hori. Gauza asko lantze ziren, fisikoa, taktika, teknika, baloreak, disiplina eta gauza asko, baina gazteen eta profesionalen zati hori ez, mentala, psikologikoa, ez zela bat ere lantzen. Eta konturatu dira, hori oinarria dela, ez? Gauza guztiak hortik hasten dira. Zu ondo bazaude, orekatua bazaude, hortik gauzak hartu dute beraien zentzua. Azkenengo 2 urtetan klubean sartu dira lan egiteko era berri bat, eta gure taldean ere psikologo coach bat ere sartu da. Gauzak badakite nola esan eta nola eraman. Eta bai futbolerako, baina gero ere bizitzaren filosofiarentzat ere asko laguntza dutenak.